2000 bateko txaian atxilotu ninduten, Donostiko auzo batean. Aurreko egunetan lagun batzuk atxilotu zituzten, orduan, bueno, jarraian nirtu ninduten. Hemen parte hartzeko deitu zidatenean, zelun, ostras, eta zer kontatuko dut, zelun, ez dut gogoratzen. Bestakiden horazkenean buruak daukan estrategia bat, ez, ba, aurrera jarraitzeko estrategia bat. Gogoratzen dutena hori da, ez, ba, atxilotu nindutenean, atxaldea zen, amaren etxean, amatabio bizkinen elkarrekin, etxera eraman nindutela, eta, bueno, pues, ama jakinaren gainean zegoen, hasieran Intxaurrondoko komisaldegira eraman nindutela, handi gainera ez, nola diren gauzak handi nire etxea ikusten nuen. Eta nolako interrogatorio txiki baten ondoren, etxera eraman ninduten, amaren etxera, eta, bueno, orduak eta orduak erregistratzen pasata gero, goizeko ordu txikitan, bakutxean sartu eta Madrilera eraman ninduten. Nik ere ez dakit non eukin ninduten, baina, bueno, hori ere gutxineko azait. Hori nikan gogoratzen ditudan espazioak, ba, gela itxi bada, lehiori gabeko gela bat, baldosaz jositako gela bat, zutik asko eukin induten, paretan kontra, iskina baten kontra, ezin nien begiratu, momenturen batean, bueno, burua pixkat biratu nuen eta sekulako zartako eman zidaten. Une oro gerriti gora bilutxik bai, eta, bueno, ba, ikutu, ba, bueno, pues hoxe bez, ba, azkenian ez zure pertsonan kontrako hitzak, momentu oro ama atxilotuko zuten mehatxupean, hemen aipatu den, ba, polizi ona eta gaiztoaren jolas hori, ez dakit nola pasan ditu nire lau egun horiek, ez dakit pasa ziren, eta tartean, ba, bueno, ba, ziega bat ere gogoratzen dut, oe bat zuen, argia piztu da zegoen momentu oro, eta, bueno, pues ez dakit zen batero etortzen ziren ere bila. Ez dakit ideiarik ere. Batzutan iruditzen zait ahotsak entzun ditula, beste batzutan ez dakit hori erreala dan edo ez. Nik zerbait jateko eta edateko eman zidaten, eta nik jan eta edan egin nuen, zeren konortea galtzen nuen, indarri gabe neon. Jakinda, ez? Jakinda, ba, entzunda, ba, janari eta edariak, ba, zerbait eukizezakela. Kristina eta diok elkar ezagutzen genuen kaletik, ni banekin Kristina gertatutakoa, eta mehatxu hori momentu orokoa izan zen, jantzi bezala ere mugukatuko nuela esanez, eta momenturen batean ere beraiek ba pistola batez, buruan jarri eta ba ez dakit, behin bit, ez dakit, bueno, klak, egin zuten. Ni esne hola nire gorputzan baitan edo sartuta, nik uste dut bai hor zaude edo gorputza hor dago, baina nola baite ni esne hon, edo bintzat ala sentitzen dut. Eta pentsatzen torregatik, aurregin ahal izan niola egoerari. Ez dut gogoratzen, hain bat gauza nire testigantza bera irakurri behar izan dut, dozati batzuk irakurri behar izan ditut gogoratzeko zer egin zidaten. Eta, bueno, pues amaren atxiloketaren mehatxupe momentu orokoa, momentu eroko mehatxua, eta hori ekiditearen, ba, edo zer egiteko kapaz, ez da? Eta momenturen batean, niri hori, pues, joku moduan edo aurkeztu zuten, ez, ba, aukeratu behar nituen edo elektrodo bat edo makil bat, edo matxilotzeko telefono zenbakia, ez, telefono bat. Ba, makila aukeratu nuen, zergatik, ez dakit, ez galdetu, ez dakit, zerbait aukeratu gartzen, ez zer ez aukeratzea zertzekan, ez, ni uste ez nintzen lan ere buruaren jabe, eta, bueno, pues, denbora pasatzea zala elburua, denboralik eta azkarren, eta, bueno, pues, iritsi izan, uniformesan aurretik ere pasan nintzen, medikoen aurretik, baina ez da gogoratzen, zer esan nion, zer esan zidan, ez dut ez da gogoratzen. Eta gogoratzen duten urrengo zea da, ba, anodintzen nazionaleko kalabozutan, ez, egon izana, eta nola baitor, bueno, bukatu edo, ez, eren mehatxua ere atzetikan zegoen, beraiek nahi zuten hori esaten ez banuen, edo egiten ez banuen, ba, berriz ere, beraien eskuetan utziko ninduten mehatxua. Eta orduan, ba, bueno, ba,
ziegatik epailaren aurrera eraman ditutenean, Teresa Palaciosen aurrean, ba, enuen ez zer esan. Zergatik, ez dakit, ez dakit. Ba, hoxe, ba, beldurra, ez? Ba, bere zer bere ineskuetara bueltatzeko beldurrez, handik atera egin nuen, banekien espetxe eratuko nindutela, orduan neurri baten desiatzen egon, ere? Eta alaxe bukatu ziren egun horiek. Zara iristerakoan, ez, espetxera iristerakoan, ba, Kristinak esan duen bezala xe, kide kartek egiten dizuten harrerarik onena da. Eta, bueno, pues, pixkanak horrekin bizitzen ikasten duzu. Nik denbora laburra edo eman nuen espetxean, 8 hilabete egin nituen. Eta nolabait honi aurre egiteko indarrez, atera nintzen. Momentu hartan ere, ez, torturan aurkako taldeak ematen eman zigun babes eta indarra azpimarratu nahiko nuke, beraie gabe. Ba, ezingo genukelako, horre egin. Gure arteko babesa, ez, azkenien. Zuek esan dezutena, ez da, aitortza baten bila. Herri honetan, ba, herritar asko, euskaldun asko, torturatuak izan gehala, zoritxarrez batzuk torturapean hil direla, eta aitortza besterik ez dugula nahi. Eta nik ustetin batean horrekin, ba, lasaitu puntu bat hartuko genukela. Aldi berean guk horrekin bizitzen ikasi behar dugu guk eta gure familiak eta ingurukoek. Zeren ezin dut astu nera amak bere baitan ukiko duen mina. Eta horrelako testigantzak entzuten ditugunean, ba, dena pizten zaizu, la dena berpizten zaizu, berriro biziko bazen bezala, ea nola diren kontua, nintxarra duen bizi naiz. Eta ia egunero ikusten ditut, nik ez diot bizin ezen tokian bizitzari utziko, ez den ere bizitza egiten, edo, egiteari utziko, baina babesa behar degula, eta guztion babesa badaukagu, baina horrazken finean ez, ba, agintarien aitortzari gabe edo, eta nik ez nuen parte hartu zuen prozesuan, besteak beste indarrik ez neukalako, ezken berriro guztia pasatza delako, baina nik eta nire burari hori galdetzen dut esan da nahikoa, ez? Guk torturatua izan garela esateakin. Bai, nahiko izan beharko luke. Ez baita estrategia bat. Eta hoxe.